Liburugintzaren azterketa bi fase edo urratsetan burutzen da. Batetik informazioa biltzen da, eta ondoren azterketa bera dator. Informazioa biltzari dagokionez, hainbat informazio iturri ditugu. Nagusiak, argitaletxeak beraiek pasatzen dute informazioa, zuzenekoa, eta baita ere bi liburutegi bereziki, Koldo Mitxelena liburutegia eta Donostiako Udal liburutegia. Bi horiekin, informazio osoaren bi heren inguru biltzen dugu. Beste herena, sarean batean eta bestean arrantza eginez biltzen dugu. ISBN-eren atarian edo Euskadiko liburutegi publikoen sarean. Behin informazioa bildu dugunean eta datu basean sartu dugunean, orduan egiten diogu azterketari berari. 3 ataletan. Ekoizleak, ekoizpena eta ekoizpen tematikoa. Ekoizleetan, zenbat ekoizle editore izan diren, horien tipologia aztertzen dugu. Ekoizpenean, zenbat liburu izan diren, zenbat nobedade, zenbat berrargitalpen, zenbat jatorrizko zenbat itzulpen, zenbat analogiko, zenbat digital. Eta ekoizpen tematikoan, liburu bakoitzari gai bat ezartzen diogu, eta horren araberako sailkapenak eta azterketak egiten ditugu. Hirugarren atal honi ematen diogu benetan garrantzia uste dugu funtsa eta mamia honek ematen diola azterketari, eta honek islatzen duela bestek baino gehiago kultura bera nola dagoen momentu horretan.